Esan genezake bi eszenatoki nagusi, Plaza Berria eta Euskal Herria Plaza, eta gero bai hainbat taberna, bai. Programazioari erreparatuta, Tontokalen hasiko da, ekainaren 29an, etxeko talde batekin. Star Blues laukoan bi tolosar daudelako, bi tolosar eta beste bi goierritar. Hurrengo egunen, ekainaren 30en, Ilargi tabernan eta Bartzelonatik, goi mailako hirukoa hurbilduko zaigu, Big Mama Montse, Atlantikoaren alde hontako blues erregina, 25 urteko eskarmentua duelako, eta Bartzelonako blues taldeekin, talde importantenekin jo izan duelako. Hona, oraingo honetan bea dator talde buru gisa. Gero 10:30etan, Euskal Herria plazan aurtengo izarra izango da Alex Schultz, gitarra jotzailea. Honek blues munduan ez du inolako aurkezpenik eskatzen, da, izarra, mundu mailan. Baina, berez ja, kontzertu ona balitz Alex Schultzena, zer esanik ez, Traveling Brothers, Bilboko seikotearekin. Orain 3 urte Euskal Herri plazan, sekulako emanaldia eskaini ziguten. Bizkaitarrek, oraingo honetan Alex Schultz, gitarra jotzaile aparterekin datoz. Orduan, izango da, aipatu dudan bezala, aurtengo izarra da. Larunbaten berriz, eguerdiko ordu batean, López Mendizabalen, Big Mamaren, emanaldia izango dugu, eguerdiko ordu batean. Atxaldeko 7etan Solanan Iruñatik beste euskal talde bat, Animal Blues, beren, lehen diskoa, besapean dakarkitela. Hori larunbaten atxaldeko 7etan, eta gaueko 10:30etan Plaza Berrian, emanaldia, bikoitza. Batetik, sortu berri den taldea, 2016an Blue Train, eta hemen ditugu, sei musikari eskarmentu handikok. Hau izango da lehenengo kontzertua Blue Trainen eskutik, eta gaua amaitzeko The Teasers Blues Band Kataluniatik, 8 musikari izango ditugu oholtza gainean. Hola bukatuko da The Teasers Blues Band gehi Joan Pau Comillasekin larunbateko, blues eguna. Eta azken eguna, iganden, uztailak 2, eguerdiko ordu batean, bikote akustikoa, Paul San Martin, piano donostiarra, eta berarekin batera lehen aurkeztu duan Sevillako Mingo Balaguer. Orduan, set akustiko bat eskainiko dute, eguerdiko ordu batean, igandean Seikin tabernan. Eta amaitzeko, txurrerian, Namasaui hirukoarekin amaituko da aurtengo blues jaialdia.